Gernika Lumoko udalak merkataritza sektorearen jardunbide egokiak sarituko ditu berriro. Sari horietan parte hartzeko epea urriaren 15ean bukatuko da. Merkataritza bokazioa Gernika Lumon ere saritzen da, udalak Nik Gernikan lehiaketaren 2. edizioa jarri du martxan. Horren bidez, herriko merkataritza eta ostalaritza sareko profesionalek egiten duten lan bikaina aitortu nahi da, baita ematen dituzten produktuen kalitatea eta bezeroekiko duten tratu ona nabarmendu ere. Sektore horrek 750 pertsona ingururi ematen die lana eta 400 lokal baino gehiago ditu irekita. Lehiaketa honen bidez, udalerriko establezimendu adierazgarrienen ibilbidea goraipatu nahi du Gernika Lumoko udalak. Baloratu egiten da halaber, bai jendearen arreta hobetzeko egiten duten ahalegina, bai enpresa txikiak garai berrietara egokitzeko, praktika berritzaileak sartzeko egiten duten ahalegina. Ildo horretatik, udal merkataritzaren udal arloak merkataritza 3 kategoriatan bereiziko du. Merkataritza ibilbidea, Gernika Urdaibai markak bultzatzea, merkataritza berritzailea, merkataritza berria eta auzo merkataritza eta ostalaritza atal bakarrean. Sariak 1000 eurokoak izango dira atal bakoitzean eta txikiskako merkataritza edo ostalaritza jarduera duten tokiko pain guztiek har dezakete parte. Merkataritza gisa honako jarduera hauek onartzen dira: ile apaindegiak, apaindegiak, garbitegiak, kopia dendak, argazki dendak, konponketak eta gimnasioak. Izena emateko epea urriaren 15 arte egongo da zabalik eta parte hartu nahi dutenek merkataritza bulegoan aurkeztu beharreko dokumentazioa eta informazio gehiago eskuratu ahal izango dute.